Bilboko Zabalgune plazara gerturatuko gara, izan ere boxeolarien topaleku bilakatu da. Boxeolari profesionalen eta amateurren topagunea, injustu ere txiki zein heldu han izan dira, datorren larun batean, Kasilla kiroldegian jokatuko den Euskadiko txapelketa aurkezten. Giro, ezin hobe horren lekuko, Joseba izan da. Rocky Balboaren pare hasi gara, ez dakit alako neurrikori badere bemino, azte boxeolari pila gaur Bilboko kaleetan. Yolanda, hau zera da, zapatuaren egongo den, La Casilla pabilloan egongo den Euskadiko finalen, Euskadiko txapelketa finalak bultzatzeko da. Jendeak boxea Euskal Herrian azten ari dela ikus dadin. Zenbat ume, torkizuna behintzat badago mundu honetan. Bai, Yolanda, gero eta gehiago eta gero eta maila altuagoa ari gara ikusten gure belaunaldian eta hurrengoetan areagotu ingo da. Ze ikastoletan ari gara sartzen, kristongo lana ari gara egiten, gainera boxearen baloreak eta ia bizitzeko era hori eta pasio hori bultzatzen, ez da txikitatik. Txapelketan jasoko duzuen diruaren zati handi bat, San Filipo gaixotasuna duten umeentzat izanen da, ezta? Bai, hemendik hurbil dugunez kasuak, gaixotasun horren umeen familien txako, izango da, rekaudazioaren zati bat, aldugun moduan laguntzeko. Ni nez agitz prestatu etorri boxerako, baino egin nezake entrenamendua? Bai. Edo zein balio du ontarako? Bai, boxeatzeko bai. Gaurko entrenamendurako, gurerako, ondo prestatuta egon behar duzu baino bai. Zumen boxeo irakaslea zara, badago afizio hemen umeekin? Bai, joaten dira oso pozik, jolasak egiten ditugulako eta holan, eta, gero bai gustatzen zaio asko, guantekin eta holan, biltzea, sakutan, gustatzen zaio, bai. Gero eta gehiago? Bai, gero eta gehiago tortzen dira. Lagunak ahoz-aho eta hori, eta afizionatzen dira, bai. Zu boxeatzailea izan nahi duzu? Bai. Eta asko entrenatzen duzu horretarako? Bai. Zer egiten duzu entrenamendutan? Ondo pasatu. Egiten dugu espilua eta soka eta sakua eta horrelako gauza. Gogorra dira saioak, entrenamenduak? Bai. Zuzera neska bakarra hemen? Bai. Ondo konpontzen zara mutilekin? Bai. Zertu, nekatuta? Bai. Zerratik da garrantzitsua halako erakustaldiak antolatzea? Nahi duguna da jendea ikustea nola da bilau, ez? Kirol bat dela, ez garela makarra batzuk. Importantea da jendea ikustea, ez? Ezagutzea boxeoa eta hurbiltzea jendeari, ez? Edo zein balio du kirol hontarako? Edo edo nork egin aldu. Nik ere bai itxura honekin egin dezaket? Noski. Agian kompetiziorako gauza batzuk behar dira, baina ez daukasuna gimnasioa lortu alda, dena. Aupai. Sara, zuk uste balioko nukela boxeolaritarako, nik uste hobekin egola erreportari lanean. Bilbotik, Joseba Lagarai, Euskal Herria zuzenean.